Jaurlaritzan Debagoienan 4 energia komunitate ditugu, Elgetako Ixotzen, Bergarako Berener, Eskoriatzako Esnargi eta Leintz Bailarari zerbitzu ematen dion Kiola. Beste 2 energia komunitate dauzkagu lanean, eratze prozesuan. Hemen izango genituzke Aramaio eta Oñatiko kasuak. Urte bukaerara begira, seguruna eta dana ondo bidean, eskualdeko herritar gehienek energia komunitate baten parte hartzeko aukera izango lukete. Nosotros somos una comunidad, un grupo de personas de Escoriaza que decidimos, pues eso, un poco preocupados por el medio ambiente. Una comunidad energética, lo que intentamos es que la gente se conciencie un poco. Bueno, azkenean herritar talde bat ga, herrira begira egiten dugu lan, herriko baliabideak bertan aprobetxatzea nahi dugu, eta energiarekiko konkretuki harreman aldatzen nahi dugu, ez? Komerzializadora erraldoi batek guri zerbitzuak saldu eta dirua kanpora bidali beharrean, bertan ekoizten saiatu energia eta bertan kontsumitzen aldala. Ekartzen du batez ere kultura berri bat, ez? Eta kultura berri horrekin bagoaz gu beste konsumo bat egitera, energia kudeatzen dugu erantzukizunez, bai ekoizpenean eta bai konsumoan. Eta orduan, nolabait autogestio horretan, nolabait danok amankomunean erantzukizuna biderkatu egiten da, ez? Eta banan izan beharren, dano batera beti erantzukizun hori askoz ere handiagoa eta potolo izango litzateke. Aramaion badakagu nolabaiteko berezitasun bat, ez? Azkenen herri txikiak gara, oso mendiz inguratuta, energia badago. Alde hortatik ustez badagola aukera zerbait berezi egiteko, ez? Plakak ere instalatu dira. Orduan, nolabait beti jaso izan dugun elektrizitate hori beste modu batera jasotzeko aukera pixkat begiratu, ikusi, hausnartu eta baliatu. Primero empezamos con facturas, ayudando a la gente, las facturas, y bueno, poquito a poco hemos ido haciendo más cosas. Hasiera batean energia zentratu gara, esan bezala lehenengo proiektua martxan daukagu, etorkizunera begira beste batzuk badukuz buruan, baino ez dugu baterik izten, mugikortasunean, zaborgarrien laguntzaren bat moduren batera edo bestera ematen, edo bestelako proiektuak garatu izateko. Transizio energetikoa nahi baduzu pauso eraginkor bat emon eta beste norbaiten zain egon beharrean zu zeu nahi baduzu pauso bat eman, emazazu. Debagoiendarrok badugu non eta nola eragin. Energia komunitateak gure eskura ditugu.